Udal gobernu honen proiektu estrategikoetako bat mugikortasun sostengarria lantzea da. Gaur 2021 baterako OTAri buruzko proposamena aurkeztera gatoz gure herritarrei. Gure herriko zonalde desberdinetara zabalduko den OTA izango dugu alde batetik eta beste batetik OTA Expressa ere martxan jarriko dugu 2021 batean. Zonaldeak hauek izango dira: Algortako gune batzuk, Santana auzo osoa, Erromo auzo osoa, eta Ereaga eta Portuzarra uda garaian. Erakusketa 3 puntuetan izango duzute, alde batetik Romo Kulturetxean, beste alde batetik Aretan aurkitzen den elkartegian, eta 3. puntua hemen izango da, merkatuan. Beraz, erakusketa ikustera gonbidatzen zaituztet. Bestalde, herritarrak ere parte hartu ahal izango duzue. Parte hartzeko modua 2 modutara izango da. Alde batetik webgunearen bidez eta beste alde batetik erakusketa guneetan jarritako postontzietan zuen ekarpenak eginez. Baina osasun egoera kontutan izan da, mesedez webgunearen bidez egiteko eskatzen dizkizuegu zuen ekarpenak. Eskerrik asko.